Bono denda kanpaina hasi da gaur. Olentzero eta Mari Domingiren kalejira abenduaren 23an. Santo Tomas azoka bihar. Agenda, eskupilota, Gabon kontzertua, Gabonetako merkatua eta gehiago. Astebururako hegoaldeko haizeak giro epela eta dotorea ekarriko digu. Bueltan da berriz Lekitoko Bono denda kanpaina. Gaurtik hasita herriko hainbat dendatan erosketak egitea merkeagoa izango da. Kito elkartea Lekitoko udala eta Lea Artibai garapen agentziaren elkarlanari esker. Gure helburua da, horixe Lekitxon erostia. Jentia badana etxen daue, sobretodo Gabonetan, eta pentsaten dugu gitxio gaztako ula Bilbon edo kanpoan, baina berton dauko uzdanak, errez. Eta, klaro, gure helburua da, Lekitxon erostia, honekin bonukin. Bonoak 10 euroren trukean eskuratu ahalko dira, eta 15 euroko balioa izango dute, saltzaileari inolako kosturik suposatu gabe. Hau da, bono bakoitzean 5 euro aurreztu ahalko dira. Bonoak Lekitoko Kutxabankeko kutxazainean eskuratu aldira, kreditu txartel bakoitzeko 2 bono hartzeko aukera egongo delarik. Bonoak kanpainaren kartela duten edozein dendatan aplikatuko dira, abenduaren 20tik urtarrilaren 6 bitartean biak barne. Era berean ekimenean parte hartu nahi duten saltokiak, udalean aurkeztu beharko dute eskaria kanpaina amaitu aurretik. Lekitxon erosi, danok irabazi. Gabonekin batera badatoz Lekitxora aurrek irrikitan itxaroten dituzten pertsonaiak. Olentzero eta Mari Domingi. Domeka honetan, abenduaren 23an, arratsaldeko 6etan, kalejira hasiko da eliza atzetik. Kaixo, Olentzero naz. Kuku, eta ni Mari Domingi naz, zuen laguna. Eta etorri nazona esateko, 3 lo eginda, Lekitxora torriko garila. Bai, opari jakin, pilo bat oparikin. Datorren domekan, 23, eliza atzetik urtengo pasakaien. Eta ondoren Olentzero eta Mari Domingi agurtzeko aukera egongo da iluntzeko 7:00 arte. Zuek etorri danok, antxe ongoara. Olentzero tani jezarritxa, zuekin argazkizak atarateko. Argazkizak, eskutitzak emon, nahi badozue, edo txupetiak emon. Eta neguko temperaturak ahazteko txokolate beroa banatuko da kontzillopian arratsaldeko 6:00 aurrera. Horretarako bakoitzak bere edalontzia ekarri beharko du, plastikoaren erabilpena murrizteko. Eguraldi txarra badago, jaia eta txokolata da frontoian egingo dira. Domeka honetan beraz etorri Olentzero eta Mari Domingi ikustera. Gabon zoriontzua pasau. Gabon zoriontzuak pasadan hori mozu handi bat onak izan. Lekitoko udalaren eta Lea Artibai landa garapenerako elkartearen eskutik, Santo Tomas azoka ospatuko da bihar. Goizeko 10etan azokari eta abere erakusketari hasiera emango zaio, eta eguerdiko 1:30 azokaren mairik onenaren sari banaketa egingo da. Lehen sektoreko 38 ekoizle eta artisau etorriko dira Lekitxora. Horietatik 15 Lea Artibai eskualdekoak. Azokan, hortuariak, gaztak, fruta, txakolina eta esnearen eratorriak aurkitu ahalko ditugu, beste batzuen artean. Eta baita eskualdeko abeltzainen hegaztiak, zaldiak, hiriak edo tabeiak. Lea Artibai eskualdeko lehen arloko nekazaritzako eta abeltzaintzako ekoizleen lana sustatzea eta aldi berean haien produktuen kontsumoa bultzatzea du helburu azokak. Ez galdu, eskualdeko kalitate ezin hobea duten produktuak eta hauen ekoizleak ezagutzeko aukera. Santo Tomas egunean baita, arratsaldeko 6etan, ipuin kontaketa musikatua egongo da plazan, bertokoa elikatuz ekimenaren barnean.
Barikuan ere esku pilota partiduak jokatuko dira iluntzeko 7:30 Santi Brouard pilotalekuan. Urrutiko Etxea eta Larunbe, Irribarria eta Zabaletaren aurka izango dira norgehiagokan EPL-ko eskuz binakako txapelketaren final laurdenetan. Sarrerak salgai Maite eta Gol tabernetan. Eta egunean bertan kiroldegiko lehiatilan arratsaldeko 6:30 aurrera. Era berean musikaia musika eskolak antolatuta bihar 5. Gabon kontzertua ospatuko da iluntzeko 8:00 elizan. Bestalde, lehenengo aldiz, aurten Lekitoko artisauen lanak ikusteko eta erosteko Gabonetako merkatua izango dugu abenduaren 22 eta 23an. Zapatuan zein domekan, goizeko 10:00 eguerdiko 3:00 bitartean egongo da zabalik. Bertan, 18 postu izango ditugu mota guztietako artisauen lanekin. Animatu eta etorri! Zapatuarekin jarraituz, Kitxo elkartearen egun handia ospatuko da, goizeko 11:30 eguerdiko 2:30 bitartean plazan. Eta bertan, umentzako puzgarriak egongo dira, musikaz girotutako goiz eder bat pasatzeko. Zapatuan Amumaren Karakol egunaren 9. edizioa ospatuko da. Aeroplano bi elkarteak eta Guria tabernako lagunek antolatuta, goizeko 12:00 aurrera Karakolen txapelketa izango dugu eskolapeko limoneroan. Importantina da, hori, jentintzako degustazio tipo batengo dela, pare bat euro haitzik, ardautxu bat, eta arrazio bat, karakol razio bat. Eta gero egoten da olako bat bingo tipoko gauzatxu bat, monjak preparaten gaitxu, emoten gaitxu kasulara handi bat karakolakin, da aurizen sorteaten da. Abenduaren 26an, Hiruzpalau taldearen ikuskizunaz gozatzeko aukera ezin hobea izango dugu Santi Brouard kiroldegian arratsaldeko 5:30. Sarrerak 4 euroren trukean eskuratu ditzakezue Kulturretxean arratsaldez eta abenduaren 26an bertan kiroldegiko lehiatilan. Zatoz, Hiruzpalaurekin dantzatu eta abestera. Gabon egun hauetan, hainbat kirol jarduera izango ditugu. Hasteko, abenduaren 26tik 30 bitartean, umeentzako 4. Gabon futbol topaketak antolatu ditu Lekitoko futbol taldeak. Egun berdinetan, hau da 26tik 30 Marierrota voleibol taldeak voleibol Gabon kopa antolatu du kiroldegian. Eta bukatzeko abenduaren 27an, Garraitz kirol taldearen Igerik eta Gabon kopa ospatuko da trinketian. Hoy vamos a hacer cosas muy malas y vamos a hacerlas con mucho estilo. El Grinch. Grinch, mendiaren gaineko haitzulo batean bizi den kolore berdeko izaki marmarti eta iletsua da. Hiritarrak eguberriak prestatzen ari dira, eta haien postasunak bihotzerrea eragingo dio, eta eteteko zerbait egitea bururatuko zaio. El Grinch. Madre mía, no me lo puedo creer. Hola, mamá. El regreso de Ben. Ben, nerabe xarmagarri baina arazotsua da, eta Gabon bezperan, ustekabean, etxera itzuliko da. Amak besoak zabalik hartuko du, baina laster jakingo du semea oraindik arriskuan dagoela. Dime, ¿dónde vas a querer que te entierre? Gaur eguna moteletik hasi dugu euri apur batekin. Goizak aurrera eginala hodeiak gutxitu egin dira, eta eguerdi partean giroa argi xamarra izan dugu. Egunaren amaieran berriro ere hodeiak ugarituko dira ipar partean. Itsasoan 3 metrotarainoko olatuak izan ditugu egun osoan zehar.
Barikuan lainopean hasiko dugu eguna giro iluna eta motel samarrarekin. Halere eguraldiak argitzeko joera hartuko du giro dotorea gailenduz. Temperaturak gora egingo du eta giro epelagoa izango dugu. Zapatuan ez dauka aldatzeko trazarik. Tarteka goi hodeiak sartuko dira, baina ez dute garrantzizko ondoriorik ekarriko. Hego mendebaldeko haizearekin temperaturak berdin jarraituko du. Domekan giroa antzekoa izango da. Goi mailako hodeiekin giro lehorra gailenduko da eta hegoaldeko haizeak temperatura epelak bermatuko dizkigu. Hurrengo astean ere giro berdinarekin jarraituko dugu.